Ongi etorria Navasaren 3. denboraldira eta gaur badaukagu olako flashback sensazio bat, hau gertatu denakoaren sensazioa. Zelan gertatzen da pelikuletan izen bateko horrek? Flashback. Ez flashback, ez. Ez daukasunean... Déjà vu. Déjà vu. Déjà vu. Déjà vu. Hau gertatu izan dalako, duela urte bete. Euki genituen gugaz igotz Jofe eta Moro. Ongi etorriak berriro ere. Ongi etorriak. Bai, gaixo. Bai. Eta hori, eskerrik asko berriro ere. Berriro etortzagatik. Bilbora arte. Bueno. Bai. Gertu etxera. Hori, kriston detaila da. Eta ja badaukagula déjà vu hori, duela urte bete, konparatuta, zelan ikusten dozue? Uste dozue aldatu zaretela urte batean? Bueno, zentzu batzutan bai, eta beste batzutan ez. Nik uste bidea berdina, ni behintzat negasun berdina mantentzegula, baina aldatu behintzat saiatu ingerala. Ez dakit lortu dugu, saiatu behintzat bai. Nik gauza bera. Osa, ez dakit, gauza asko ikasi ditut, hori, lehengo urtetik ona, baina berak dion gauza bera, osa, jazta, osa, hobetzen eta saiatzen. Behintzat Moro gehiago ezagutzet, baino. Iaz ez zinuten elkar ezagutzen, ez? Keba. Eta kointzidu dozue, elkarrezketaren ostean? Holtza gainen ez. Ez, holtza gainen ez. Lehengo urten izan zala, anoetan gu zuek baino aste bat lehenago ondu inala, baina gertuena hori izan du gera bai. Holtzan ez, baina bai elkartu gehala rollo topagunen, osea, ikusi zintudan, eta Ferminen urte betetzean ere hor elkartu ginen. Puede ser? Zan Black Isbeltza Ainoa bigarren. Bale, hor. Geroko festa hor. Bai. Osea, famoseo guztiarekin egon zineten hor, orduan. Bai, Kristoni lotxatuta sartu nintzen, ez? Kultura hola, aktores, no sé qué, digo, bani joan mendik. Baina bai, hola izan zan. Eta zuaitare hor, Bai, bueno, Fermin es un grande, eta guretzat ere plazerra da hor egotea, eta gonbidatuta egotea film zoragarri hori ikustera. Begira, bueno, pizka bat elkartu zaitu, bueno, Bilbo hiriak elkartu zaitu, eta berriro ere. Eta joango gara hasiretara, hasiera desberdinak, izan zen dituztelako, pizka bat kontatu zelan hasi zineten musikaren mundu honetan. Bueno, beti... bigarren ez kontatu berriz, Bai, eske gauza politak atea ziren, orduan. Bai, aberateatzean berriz, Baina, bueno, gure kasun, 2000 urtetik bizkatatzera edo aurrera, eta Irun herrian hip-hop mugimendu hori hasi zanen, pues, txikiak inala, goiak helduagoak gure aurretik bazeudenak, eta bidea erakutsi egin zidutenak, eta momentu aretan, ez beti esaten dugu Frantzia oso gertu geneukala, eta handikan hartutako musikarekin, eta bar, eta holaxea seginen, xua. Poliki, lokal bat hartu, eta venga, kanta bat beste natzetik. Gaur arte, bai egia. Eta, bueno, nik gauza antzekoa. Nere kasuan, ni beti nere etxean bozgoragailu batekin horrai soinuan hasi nintzen, eta kuriosidadea piztu zidan horrek, eta nere gurasoek zuten kultura musikala, eta, bueno, nere barneko mobidak azaltzeko edo nerekin gustora geratzeko modu bat bilatu nahian, pues musikak hor txundituta utzi ninduen. Eta hori, pues pixkanaka lagunekin proiektuak egiten hasi nintzen, eta lehenengo kantak egiten, eta gaur arte. Osa, kasike gauza bera. Baize, igual batu genuenan hau, zan pizka bat, euskal musikaren inguruan, baina zuek hasi ziretelako biak bazterretik esango dugu, edo ez rocka edo popa izan daitezken estilo hegemoniko horietatik. Ez dakit orain, nik lehen esan diot, Joferi, nik uste bazterreko musika horiek mainstreamagoak direla, gerozta gehiago, ez dakit horren sensazioa daukazuen, edo? Nik uste ere jendearen buruak ere bai pixkat ireki direla, eta ez dakit kultura gehiago dagola. Ez dut uste, bai uste olako soinuak mainstreamera gerturatu direla,
baina nik esango nuke jendearen, ez dakit, pentsamoldeak edo jendeak ireki ditula askoz gehiago bere biztak eta bere belarriak ere, bai. Belarriak. Bai. Zeuek hasi zinetenean, jendea bat zegoen prest, olako musika entzuteko, euskal giroan. Ez. Baina aurrera egin zenuten. Bueno, Hori zelan izan zen hori. bueno, izan zen pixkat jebia. Egia da pixkat jebia izan zela, ze egia da zu auzoan edo ez esatean en el barrio, ez? Horraztentzea, eta lagunek besteik ez zaituzte aitzen. Egia da momentu baten jendearen gana, ja kontzertutara hasi ginanen, gogoratzen dut hasierako begiradak ez zirala aprobazio begiradak, suposatzen dela, lehenbiziko aldian on musika estilo berri bat aitzezun, zure estilotikan oso urruti dagona, eta oso buruan sartuta dauzkat jendeari zenbat urte kostazitzaizkion hau dana gozatzen, ez? Gure kasuan, DJ batekin egiten dugu lan, eta nik uste horrek eman zigula bultzada, esan gu kontzertua egiten genuen, eta lehenbiziko ordu hortan jende guztiak begiratzen zigun, hau ze demonio da. No hay guitarras, no hay batería, esto no es rock, tío. Baina, behin kontzertua bukatu, DJak jarraitzen zuen mintzatzen ordu bat. Eta jende askok, pues, pasatu dire 2 ordu lanean zabiltzala. Eta jende askok, bueno, ikusten zaitu, batzuk joan egiten dira, eta handikan 2 ordu dara, bueltatzen dianen, zuainikan hor baldin bazaude, gerra ematen, igual musikalki ez, baina bai hartzen zaituzte, sanez, oye, esto están zumbaos. Hor, 4 ordu, 5 ordu, 6 ordu, hemen Bilbon egin genuen errekorra 9 ordu. 9 ordu. Kaleetatik 9 ordu. Eta bai, zoragarria izan Eta nola zen, aguantatu zenuten 9 ordu? gaztetasunagatik usteet, horregatik izango zala, la musika, Bai, eta baita ere izango da. mugimendu oso handia gontzalako hemen Bilbon, nik uste hori izan zala Non 2000, izan zen hori? Arriagatikan hasitako manifestazio baten. Bai, V de Vendetta izendatu zuten manifestazio hori, eta errebindikatzen zuena zen jendeak kalearen, ez da ginoa esan, ez zaitateatzen derrepente, erabilera, ez? Erabilera ez ofizial bat, baizik eta erabilera herrikoa eta herriarentzat, ez? Hola sortutakoa, eta egia da manifa hartan, nik gaztetxoan nintzen, eta kristona flipatu nun, Bilbok liluratu egin nindun nola, nik oraindik ikusien nituen gauza batzuk, manifa hortan gu jarri gintuzten karrito baten, musikarekin, aurretik gindu azen, gure atzetik gogoratzet esan zuten 5.000, 6.000 pertsona bazikoa zela, Arriagatik atera udaletxeruntz, antziran ertzaina eta municipal guztiak etzekiten zer egin, ze kriston jendetza zagon, gure aurretikan biluzik zijoan jendea, eta urreratzen ziren polizien gana, han bertan lurrera, Esan duzu biluzik da, bai! dena lurrera, baina lurrera botatzen zian, eta jendeak margotzen zituen behaien eskelak demagunola lurrean, eta karo, nik gogoratzet poliziaren txundidura momentu hori, ez? Etzakiten zer egin, nola geldituz, gu aurrera, ni gaztean nintzen, musika, benga egurra, baina flipatzen nun Bilbon egiten zen mugimendu guzti horrekin eta kukutzatik antzetorrena, eta horregatik Bilbo guretzako ez uste denentzako dala. Oso guapo da uzu entzutea, tio, gauza kontatzen. Bueno. Aurrekoan ere gauza bera gertatu zitzaidan, eta eske, Eskertizut. osea, nik pentsatzet, en plan, haiek guri bidea ireki digutela, osea, eta erraztu digutela, modu, osea, sako, egia esan. Bueno, baina egiten dezuen musika ez da oso berdina, ez? Baina leku berdinetatik atoz, eta Bai. musika berdinatik atoz. Naiz eta musika berdina ez egin, edo gauza berak ez egin, uste movida berdinek gure atentzioa, bueno, a ber, karo, distantzia salbatuz, baina uste barku beretik atozela. Igual ekibokatzen naiz, baina... Ba, nik uste musikalki izan leikela, ez? Guk gure ondoan zeuden, beste askok ni baino helduago ere bazeuden, baina hasi izan mugimendu hori gogoratzet hasieran ez genekien nola egiten zen hau, eta erosten ziren juegos de voces, para poder abesteko 3 edo 4 pertsona gehiago. Gero esan ziguten, ez, una tarjeta de sonido, gero ordenagailua, ez da, nik uste zuek hartu zenuten dagoeneko gauza guzti horiek bazenik izkiten, Claro, bai. ba, nik uste bide baten puntuan jaiozala, ez? Eta gero igual musikalki distantzia dago eta egon behar du baita ere, ez? Porque egia da, gure, nola esan, gure erreferenteak bai egia da, neri roka etxitzaren gustatzen, baina rokean entzuten nituen letra guztiak bai. Orduan, nisaiatu nintzen regea egiten, bino beraiek esaten zituzten gauza berdin egin, ez? Eta ez da lortu dugun, baina
baina behintzat guk hori bide hori hartu genuen, ez? Nik justo, ez kontrakoa, baina nik gustukoak ditut, eta gustukoak ditut musika genero asako, eta horietatik nire etxetxoa sortzeko edo eraikitzeko mobidak hartzen ditut. Pues jo que se, rock musikatik, ez dakit, nire gurasoek kulpa handia dute horretan. Musika asko eta asko sartu didate inkontzienteki buruan, eta igual de repente nien naiz kontziente, eta igual erreferentzia egiten dio, jo que se, Manzanitaren abesti bati, edo... Karo, edo Camaroni, edo jo que se, edo Depeche Moderi, asako mobidei, baina nik horiek herramientak bezala erabiltzen ditut nire movida sortzeko eta nire movida eraikitzeko, berak, azaldu duen bezala, igual ez du hori kontsumitzen, baina bazegon horra atento eta rocken edo rockeko letrak hartzen zituen bere movida osatzeko, Guztek, bi garai super desberdin, baita ere mezu berak zelan botatzeko, ze lenguaia aldatu da. Igual, zure lenguaia zuzenagoa da, zure beste, baita ere hizkuntzan, ez? Orain aldatzen duzu gaztelera, euskera, referentzia, pues hori, ez dezakezu Manzanita sartu badaldozu kanta baten, ez dakit zelan ikusten dozuen hori. Bai desberdina dala, baina igual garaiak aldatu direlako ere. Suposatzet, baietz, ez? Eta ona dala garaiak aldatzen joatea, eta nik uste aurreko handian esan genuen bezala jofek egiten dituen gauza asko nik enituzke egingo, baina gustatzen zait jakitea beste norbait kapaza dala hori egiteko, ez? Ni neu bakarrik banintz mugaleukake musikaren aldaketa horrek, ez? Eta norbait berria datorrenen, pues, norabide berri bat emango dio, eta hortan dago pixkat neustetan gauza polita, ez? Gero sortuko dira gauzak ezberdinak, baina momentuaren arabera usteet. Bai, nik ere somatzet, naiz eta garaiak aldatu diren edo beste puntu batean gauden, ustet ere gure arteko erlazioa edo sortu dugun sarea badela bastante potentea eta keinu handiak egiten dizkiogula gure atzean datozenei edo gure referenteak izan direnei ere bai. Eta ez dakit nik somatut bai bere garaiko artistek eta gure artean badokagula errespetu handia eta erlazio ona ere bai, eta ez dakit, miresmena ere bai. Eta orain ipetutako sare hori, orain ondu da, orain egin dala, lehenagotik datorren zeo zer dela? Nik uste sare hori beti egondu dala. Analizatzen baldin badet, bere garaian rock mundu hori, denak lagunak ziran beraien artean, eta nik uste gu beraien zirkuito hartara sartu ginala, eta nolabait zentzu berdinean, ez? Orduan nik jofe igual enuen ezagutzen ezagutu orduko, ez dakit, badago konexio bat, errespetu bat, behintzat nik esango etola, Euskal Herrian asko ibiltzen naizelako, Euskal Herrian badagoena. Gure artekoa taldeak ezagutzen ditugun bezain laster, ez dakit, pina bezala egiten dugu, ez? Osaiatzen gera hori egiten. Nik uste elkartasunak egiten gaituela askoz ere handiago bakardadean baino. Bai, no voy a negar que no haya malas vibras eta olakoak, beti egon dira, baina nik zorionez ez sufritu, ez sentitu inorengan. Osea, que beti errespetua eta miresmena sentituet, bai nire partez besteentzat, bai besteon partez niretzat. Osea, que ez dakit, beti egon da, bai esan beharra dago, nik sentitu dala pixkat oksidatuta zegoela movida edo ez zegoela puntu erdi, puntu hor batean zegoela, limbo batean zegoela movida, baina berriz kokatu dugula gure burua eta reafirmatu dugu hemen gaudela eta hemen geundela ere bai. Zen, esan duzuen, anaitasun hori, guztiok ibilizarete Euskal Herritik kanpo, hori igerri dozue, Euskal Herritik kanpo beste rollo bat dago, edo nahiko antzeko. Igual, zuen musika estiloan. Ze zentzutan. Danak laguna kolegeoa babes hori.
Bueno, gu atera garen kasuetan beti atera gara lagunen gana, pues egon du gera Granadan, Galizian, baina etzan kasualidada lagunek deituta joan ginen beraz, han aurkitzen genuela laguntasuna zan. Pixkat, aratago joan baldin bagera, adibidez Mexiko edota Japon, kriston rollo onazagon gure artean, eta han gurekiko ere bai. Eta etzan gu joan ginelako baizik eta gure aurretik beste euskaldun asko joan zialako eta hori sortu zuten. Orduan, neri Mexikon esaten ziatenen, no, ustedes los vascos son buena gente, están chidos. Hori esaten ziatenen, etzan negatik, ni badakin nire aurretik etorri zian beste guztingatik antzala, eta orduan mantendu behar dezu zure herriaren listoia, zagoen lekuean behintzat, ez? Bai, jauna. Ba, nire kasuan, eske ez dakit, beti super babestuta sentitu naiz, eta sentitu gea. Osa, ez gea hainbeste atera, pues bai jodu Madrilen, Bartzelonan, Valentzian ere bai, eta nik flipatu jendea entzuten euskeraz abesten, eta euskeraz, bueno, eske tutik ere ulertzen, baina abesten. Hori oso guapo izan Baina behar du, abesten, ez? bai. Oso guapo dago, eta eske ez dut esperientzia txarrik momentuz kontatzeko. Osea, que Hobeto guai. orduan. Bai, espero ezagun holan jarraitza. Hori, ze gogoratzen duzue, zen izan zen zeuen lehenengo kontzertua? Edo zeuen lehenengo aldia holtza gainean, eta zer sentitu zenuten? Bera kontatu zuen, eta kontatu zen. niretzen naiz. Bueno, saiatuko naiz berdina kontatzen. Berriro ere, Bai. engantzatuta egoteko. Bai, nea. baina ez kontzertu hori oso ondo gogoratze eta aurretikan gertatu zian gauza guztien gatikan, ez? Taldea osatzea, azkeneko asteetako nerbioak, aldaketak eta bar, baina, bueno, Iruneko tunk aretoan egin genuen, eta momentu hartan hip-hopean oso goian zegoen talde bat falsa alarmak jotzen zuen, eta gu geu, eta gure aurretikan, karo, nik irakasletzat hartu nituen Imperio Sabio, ez? Lagunak ziran, beraien lokalean hasi ginen, erakutsi egin ginduzten, eta egun hortan, izatea lehenbiziko aldia, niretzako beti izan da oso berezia, ez hori aztea oso zaila dauket, ez? Demagun Bartzelonako handi batzukin egondu ginean, rollo oso ona zeukaten, falsa alarmako haiek, gurekin, ez dakit nola esan, elkar hartu emana oso direktua izan zen. Eta gero Imperio Sabio, pues niretzako zen munduko taldeik onena, ez, Irunen sortua. Eta behekin jotzea, ostera, kristona izan zen, bai, gogoratzet. Bai, jauna. Nik ez dut, bueno, bai gogoratzen dudala como kontzertu bat markatu zula asko nire, bueno, markatu da dudala, ez, buruan. Eta izan zen nik 18 urte bete nitula, uste izan zela 2016an, abenduan jo genuen zentralen Iruñan Raperos de Mausekin batera. Wow. Eta uste beste talderen bat jozula, baina nik badut hor Raperos de Maus. Buruan gordeta. Eta zentralen. Eta gainera. zentralen, bai, nik justo duela oso gutxi atera nun nire lehenengo epea, jaz dagona eskuragarri, ze niretzat gorde nun. Bai? Bai, kontsideratzen nolako hori, pues niretzat gorde nahi nula, eta... Osa, tea zenuen epe bat, Bai, 18 urterekin. zelan, bueno, edo ez duzu izena esango. Miopia izena zuena. Super, como, Eta ja deitzen introspektiba, zinen, jofe. Jofe. Bai, jofe bezala. Ze hori, uste dut galdetu nizuela ere. Nondik dator Zuen izena. zuen izen ordeak? Nira ez du zentzurik, egia esan. Osea, erabaki genuen Atarrabiako gaztelekuan, nik eta bizpairu lagunekin batera. Ze nik behar nun encuentros de arte joven movida baterako, bueno, aurkeztu nun nere burua, baina duela sako denbora, osea, nik banitun 15, 14 urte, basi. Hortik datorri izena. Bai. Zia, bazen euka, no? Hor artisteo sartuta, gorputzean. Bueno, bai, esan dezagun baiet. Eta hori, sin más, de repente egin genuen, ze lagun batek esan zian, bazegola regla bat, grafiti munduan, bazela lau izki bazitun izena, como gero ezta potenteago zela, eta ere errezagoa zela gero sinatzeko kaletik, eta hola. Zuri ere bai berdina esan zuten. Ez. Esan zidaten, igual era una trola, Nahi zenituen grafitiak egin. Ez, baina zen como, bueno, potentea baldin bada eta hor como erraza eta zuzena baldin bada, pues palante eta egin genitun horri batean jarri genitun hainbat gauza eta repente jofe atera zen eta momentu hartatik pues jendeak jofe ditzen dit, eta jazta geratu zen hor.
nere kasuan, moro deitzen haute, lagun bateko lapotazun, Igual. zerbait zer ikusi Zer bat ikusia izango. izango du, ez? Bai, baina, bueno, motea bakizu, norbaitek esate dizu, eta hor gelditzen zaizu betiako, ja ezin Ja. duzu aldatu, gustatu inmartza izu, ez? Ba, nik esatet, momentuan jarri ziatenen ez zitzaela inporta ongi edo gaizki, baina Iruñean kontzertu batek gogoratzet morodokin gainea. Guk berata gero jotzen genuen, kontzertua bukatu egin zan eta jasotzen genbiltzan. Orduan, jasotze bide hortan, bi marrokiar hurbildu ziran, beraien hurbildu nintzen, eta hizketan hasi ginen. Orduan, Masta, taldeko beste abeslariak, noski deitu egin zian, moro, etorri jasotzea. Baina nengoen marrokiar horiek moro entzutean esan ziaten, aizu, te está llamando moro. Eta momentu hortan sortu zen, bueno, hitz egin nuen beraiekin da zanien, aizue, moro ez da txarra. Moro txarra da nork esaten dizun eta nola esaten dizun ikusita, ez? Eta, bueno, momentu hori pixkat berezitasuna eman zion izen horri, eta jar, esan, bai, ni moro, bai. Qué guapo. Esan? Zer, esan behar dut. Ez, no, jarritzea nola? Ez, baietz, ados. Ez esango diot. Vale. Ez, pentsatzen nu jarritu hartzen nuela. Ez, bota galderaen bat, Amaia, gelditu zara erreskatatu nazazu. Eta gero, izen horrekin aurrera atera dezuen guztiarekin identifikatuta sentitu zarete. Nik berez bai. Osa, karo, depende nere bizitzako depende ze puntuan nengoen eta hola, baina bai, osa, ez diot como uko egiten nere pertsonak egin duen movida bati. Osa, igual, orain perspektiba izan da edo beste modu batez egingo nituzke hainbat gauza, baina zorionez, pues no la he liado tanto como para decir no me representa nada de esto. Yeah. Ez, eske, nengon pentsatzen nondik gentozen. Ze, karo, izenen mobidakin joan gara, atea zen nula, zure lehengo mixtapea edo zelan ditu. EPA, bai, EP bat, lau abestiak osatzen zutena. Eta hor aurkeztu genuen, zentralen, ni nire laguna Jamalekin, DJ-a deana, ere DJ-an irudia oso garrantzitsua irutzen zait, berak aipatu den moduan, eta holan hasi ginen, eske... Eta esaten duzu hori, EP hori, zuretzat gorde duzula. Bai. Ze ba? Pues dakit, sin más, ez dudalako como ikusten txarra, osea, ona ez denik, baizik eta sin más. Beste garai bat, igual. Bai, igual... Baila niretzat opari bat bezala den zerbait, orduan gorde dut, eta jazta. Osea, bai, igual... Zure lagunek egingo dute ere, ez? Bai. Hor, como es reliquia, Bai, gero bai, valore bai, hartuko du, horre? Bai. Osea, baina bai, igual YouTubeen okulton jarri ditu ala movidak, eta hola, baina... A ber, eske gauza batzuk baira mierda batzuk egia esan. Bueno, experimentatu behar da. Baina, osea, igual ez dia mierda bat, baina mitiko ikusten duzula zure burua eta esaten duzu, ze lotxa matin dian honek. Baina lotxa ona, osea, ez da lotxa de... Hori, pues lehen komentatu duana, de nola eka hau tanto. Bidean nenbien, eta... Eta zuri gertatu zaizu hori. Bueno, esan behar dut zuen CD-ak lortzea nahiko zaila dela. Ba, eske esango talde oso desastrea garela. Osea, Oso desastrea edo garela. baita ere lortzea, karo, zuen abesti batzuk ez daude Spotin. Eta agian zuen abestirik ezagunena, ez dago Spotin. Eta hori Esan zergatik didate. ez dago? Ah, Arrazoi badauka, osin? Ez dauka arrazoi konkretu bat, baizik nik uste gure izaeraren batuketa dala. Esan nahet, gu hasi ginanen, preokupaziorik handiena da, zan musika egiten ikastea. Ezen, zuk bezala, bideoak ikusten nituen, YouTube ere hortikan hasi zen, eta nik YouTube erabiltzen nuen ikusteko ni neure burua, eta ikusteko zeinen ongi edo, eta gaizki bat egiten nuen. Orduan, horretan besterik ez geunden zentratuta, orduan marketingaren esango detolako mundu hortan, eske inoiz ez gera sartu. Kanpotik datorren jendea beti esaten digu, zuk esan dituzuna, aizu, abesti hori zergatik ez dago Spotify. Eta nik esango dizut, nire mobilean ez dago Spotify, ez dakit oso ondo zer den, gaur egun, nik neuk, egia da estepi askoz ere sartuagoa dagoela. Hombre, DJ izan da ere bai. Izan da, baina estepi ikusiko bagenu, oaintxe berdan, pues, lanetik atera baldin bada eta lokalera joan baldin bada, segurasko platerekin dago eta musika jartzen. Bai. Bai,
Oain dela 20 urte hortan zegoen, eta gaur seguro gauza berdina egiten egongo dala. Orduan, adibidez, bihar kontzertu bat daukagu, eta nik Facebooka ikusiet, ez dugu kartela jarri. Baina, karo, norbait jarri beharko luke, nik ez dakit jartzen. Claro, Eta berak eske- igual lana dauke. Orduan, eske da, olako konpendioa Claro, non... sartu gera Instagramean, esateko, aurrengo kontzertuak eta ez que ez dut topatu. Claro. Eta ni, baina badituzte, nik ikusi nuen, eta badakit Hernanin jo zutela, eta... Bale, hor dago, Bai, pasai. bai. Bete hor. Eskapatu egiten zaigu, ez dago, esango nuke, dala gauza, ni eta gero hasi zana, eta nik ez dut kontrolatzen. Ez dakit, batzutan kartela daukat, Facebooka daukat, baina ez dakit nola jartzen dan. Eta, edota esaten jate nola jartzean, eneiz ausartzen, digo, esto se baliar. Jateako da aldrebes, edo gaizki atzikoet, eta batzutan saiatu naiz, baina egin ditut kagada politak. Horregatikan, igual ikasi baino aldendu egin naiz, esan ez, bueno, norbaitek egingo du, edo enteratuko dira. Eta ez dezu kuriosidadea? Como Ez, ke ba. mundu hortan sartzeko eta... Keba, kuriosidadea hundiena berdina, lehengo berdina. Vale. Kantatzen ikastea. Kantatzen ikastea, beti ikasten dut gauza bat gehiago, pentsatzet ondo moro pixkat hobeto kantatzezu, baina beti badago zerbait, edotan norbait hautsi egiten dizkiana kontzeptu guztiak. Lehengo urten, izan zan bai, uda bukaeran, Hondarribia Reggaeton Festivalean, guk geuk, estepik deitu zuen Blackout ja, Londonen bizian tipo bat, Jamaikarra bera. Lehenago ere hemen Donostian egon duzana. Ikaragarri gustora berarekin, dana oso ondo, estepik pintxatu egin zion, baina aktitudea, jende horren aktitudea, lokalera joan zianen, estepikin bere baseak prestatzeko, tipoak 60 base eman zizkion. 60, eta esan zion estepiri, jarritzazu nahi dituzunak, nire kontzertuan. Hola prestatu zuen berak bere kontzertua. Tori 60, jarri zu nahi dituzunak. Pixkat flipantea ez eskematizatzea zein lehenbiziko, zein bigarren, zein hirugarren, baina kontzertu hasi zanen ulertzen zenun dana. Tiporrek egiten zuena bere ahotsarekin, bere energia, esangoet benetan, egun hortan flipante ez niretzako, baizik eta geunden beste guztientzako, tipoak salto egiten zuen estenariotikan, musika gelditzen bazan, estenarioa jotzen zuen arankarekin, eta erritmoa sortzen zuen, ezintzen gelditu zen, estanda bat bezala. Orduan, karo, ni horrondoan begira, esan nun, aiba. Eta gero ni. Eta gero ni. Eta goratzet ondo, kontzertu hori hasi zanen, eskertu egin genion Hondarribiko jendeari hainen ongi pasatzea, esan nuen momentu baten, ze polita dan horrelako zerbait bizitzea Euskal Herrian, baina euki orain gu gatoz. Orain gu gatoz, beraz, denok disfrutatu dugu, hartu listoia, ekarri onera bera, eta vamos a disfrutar de batxom, ze bestela hautsita gaude, jartzen baldin badugu listoia orgoian, hautsita gaude, behintzat gu eta gure kasuan. Baina, karo, Blackout ikusi nuen, hainaiz berea errepikatzen, saiatzen, indar hori nonbaitik bilatzen, eta bueno, pues, hori, neurri batzutan, pues, hobetzen suposatzen. Eta 2018an edo atea zenuten azken diska, Bai. eta hortik aurrera, ez duzu pentsetan musika berria teatzea, edo ze puntutan zabiltzate? Bai, koronavirus gara hortatikan gauza berriak sortzen. Bai, kanta berriak dauzkegu hor gordeta, baina horretarako ere oso frikiak era behin entzun, eta berriz aldatu, eta berriz grabatu, eta hau ez dago ondo, eta esaldi hau, eta Eta noiz bukatzen da hori. inoiz. Gure kasuan inoiz. Eske askotan disko bat ateatzeak, ateratze horrek badakizu jendeari kolpe bat ematen diola, baina benetan nahiagoko nuke diskorikan ez ateratzea. Osea, jendeak jakitea talde aktibo dagoela eta gauzak atera ingo dituela. Gure kasuan... Zezuek kontzertuetan kanta berriak ere Bai. abesten dituzue. Hoixe, eske gustatzen zaitana kontzertuetan kantak ateatzea. Osea, eta momentu baten kanta berri bat atezezunen kontzertu baten, eta urrengora, edo urrengoetan, jendeak ezagutzen baldin badu, badakizu jende hori zurekin dagoela. Aurreko kontzertuan egon duzala eta ezagutu duela, berak grabatu duela kanta hori, eta gero gu grabatzeko nola oso geldoak garen, ez daukagu fundamentu kasu hortan, pues bueno, gure erara, kontzertuetan, jendeak grabatzen du mobilakin, eta listo, hor badaukagu Bueno, baina etorriko dira produktua. gauza berriak. Bai, esperoet baietz. Bai, behintzat ari gera esan da indarren, gelditu. esan da gelitua eta borrokan gaude. Bai. Aitz. Zure kasuan, bueno, atea zenun duela ezer, bueno, pasaren urtean, Bai, 2021. gure lehenengo referentzia, como Jofe eta 440 bezala. 440 badira nere taldekideak, musika ekoizleak direnak, produktoreak eta, bueno, Marcosek soinu ingeniaritza ikasi zuen, eta, bueno, zorionez ni banau bastante babestuta soinuan aldetik eta grabaketa aldetik eta hola. Eta modioa kaleratu genuen, gure lehenengo diska, mixtapea,
eta, bueno, pues hemen gaude. Eta oso ondo joan da. Bai, egia esan bai. Bai. Osea, zeuen abesti asko ja bihurtu dira, sartu dira hor, ez? Euskaldunen, edo, bueno, jende askok ikasi ditu, partekatu ditu. Zelakoa da, sensazio hori. Konturatzen zarenean, ateatzen duzu zerbait, eta, joder, ondo doa. Ba, zoragarria. Osa, ber, niretzat ja kaleratzea eta ni gustora geratzea ja bada, osa, ja badi joa ondo, hola. Baina gainera ikustea eta sentitzea jendeak ere zure musikaz disfrutatze dugula eta gozatze dugula, eta ere zure kontzertutan ere sortzen duzula como sentsazio on bat, eta ez dakit jendearen arteko ere jarrera eta elkarrekin daudela, ere zu ikusten, eta zu entzuten, eta zu babesten, eta ez dakit maitasun ikaragarria sentitzegu, eta ez dakit, ezin dut ondo azaldu. Ze badago, inflexio punturen bat, zuk esan zendula, orain pasan az igual, hemen kartelean egotetik, baina orain etorri dira nik ikustera, edo... Eske une oro sentitzete sentsazio hori. Osa, niretzat baditut beti gauza berriak. Eta eske beti, bueno, egia da, nik badudala sindrome del impostor pixkat, kontinuo, eta orduan beti pentsatzen dudala, eske hemen jotze du, baina zergatik deitu gaituzte, eta... Eske zatoz, azte honetan jo duzu... Claro. BBK Live, izan daitekela estenatoki hori. Bai, bigarren estenatokian. Pues adibidez, egun horretan sentitu nun como gauza bera, ez? Guk irekitzen genuen bigarren estenatokia, 20 piko metrotako, osea, lokura bat, pantaiekin, osea, lokura bat. Eta, karo, nik pentsatzen nun, nor hostia torriko dago ikustea, atxaldeko 6:20 gutxitan, ez gai inor, eta errepente 2000 pertsona hor, zure abestia kantatzen, disfrutatzen, zurekin batera, eske... Hori izan behar du superpotentea, ez, bizitzea. Bai, lokura bat. Eta bada, pues, nire buruan gordeko dudan bizitza osorako gauza bat. Eta superpolita da hori, eta da hori sentitzea ere. Ze askotan ere zentratzen geha, eta Morok esan duenaren harira ere, askotan zentratzen geha, venga, musikatea behar dut, eta musika prestatu behar dut, venga, honek jarraitu dezan, eta garrantzitsuena bada bidaz disfrutatzea, ze hori gordeko duzu zure bizitza osorako, zure bihotzean, eta askotan presioa sartzen diogu gure buruari, eta benetan importa duena edo hasten dugu, eta hori da en plan gehien importa duena niretzat. Eta orain aipatu ez du BBK Live bezalako estenatoki handi hori, zuek ere arituko zineten estenatoki handietan, baina zer disfrutatzen da gehiago, horrelako estenatoki handiak, ala estenatoki xumeagoak, esan dezagun, kako txartean. Nere kasuan xumeagoak bai. Ze haindiak diren estenatoki horietan oso urruti zaude, oso zaila da jendea sentitzea. Ikustea bai, baina sentitzea niri beti zaila egin izan du zait. Claro, kriston distantzia dago jendearekiko, egia da kontzertu txiki baten aurpegiak ikusi dituzu, lagunak daude, lehengo astean egin genuen kontzertua, astea son, beti berdin. Zoramena, ez, alde batera eta bestera. Baina Tolosako lagun batzuk edo ezagun batzuk gazte batzuk antzian. Orduan, kanta hasi baino lehen, beraie esanen, aizue, 4 pauso. Porque beti egiten dute zoramenez alde batera eta bestera. Ez arriskutsua da. Arriskutsua, batzuk arriskutsu bihurtzen dute. Orduan, karo, kontzertu baten jendearekin hitzegin ahal izatea, nere ustetan, hoi da haundiena, sensaziorik haundiena. Edota, kontzertu bat lurrean, ezer gabe, hori da netzako sumuna, kontzertuetako sumuna, porque dantzan hasi ninteke, baina zurekin horrelako gertutasun baten, ez? Eta hori estenatokia handi bateetatik, suposatzet musikari askok, batzuk jakingo dutela energia hori araño bidaltzen, baina nik ez dakit hori egiten oso ondo, eta ez dut horren beste disfrutatzen estenaria handi bat. Eta adibidez, beti berdin kanta, estenario txiki baten, tak, 4 pauso die, mio estenario handi baten, lasterka ibili behar dezu alde batetik bestera, haizea falta, eta bai, gustatzen dira, osea, estenario handiak ere oso politak dira, ze
noski harridura sorte izute, como, wow, zenbat jende, zenbat leku, ez? Eta baitare bete egiten zaituzte, baina disfrutatu txikiak bai, gehiago. Ze ni neu sartzen naiz festaren barruan. Niretzat gauza bera, baina depende, depende, ez dakit. Nik ere nahiago ditu txikiak, sentitzen duzulako energia berezi bat, baina ere disfrutatzen ditut handiak, hor korrika ibiltzeko, laster, toka, no seke, osea... Horra, jizaude gaur, ja... Claro, mina tipa harin dabil. Bai, osea, bai, ni asko mugitzen naiz gainera, eta disfrutatzen ditut. Depende, hori, osea, depende ze goeratan, jotze duzun... Eta badaukazue holan biok kontzertu kutunen bat, esaten duzuela, jo, hau superberezia izen zen, honegatik. Batzuk bai. Gure kasuan tunk areto hortan eginiko lehenbizikoa eta handik 10 urtera, ez batzonen hasi ginanen, batzonen 10. urte hurreneko kontzertuari deitu genituen lagun guztiak. Kontzertu bakar baten danak juntatzea. Kontzertua pixatua izan zen, ze abesti bakoitzeko presentazio bat zagon, baina denak leku berean eukitzea, babes puntu handi bat ematen zuen. Osea, guk emandako kontzertutatik bereziak horiek izan du dira, edota hemen Bilbon egiten genituenak lurrean, Bilboko jaietan. Bai, kontzertu bereziak egondu dira, bereziak gehiemat jendeak ematen zigunagatik. Bai, manifak, ikustezu, kukutza bota zuteneko manifa hartan, kamioian joan ginen, hori ezin detaztu. Niko goratzet nola ertzainak gu eta manifan gindoazen guztiei hola egiten zigutela. Eta kristonen enfrentamendua egoten zala, hori ez zala polizia garbi bat, baizik eta polizia aserretu bat, bata bestearen kontra geunden. Eta hori ezin da aztu, nik beti gogoratzet kukutzak hemen sortu zuena, eta sortu zuenagatik bota zuten, noski. Nik beti pentsatzet, derribo ura, eta hau pertsonalki hola pentsatzet, ez dut inorekin hitz egin, derribo etzan naturala izan, erdia bota zuten. Beraz, zuk behin erdi hori bota zutenean ikusten zenuen zure kukutzaren erdia, barruak, tripak, norbaiti erditik zatituta egongo balitze bezala. Badakizu hori ja ezin dala konpondu. Eta niretzak hori dena intentzionatua izan zen. Esateko mugimendu bati, indar bati, stop, ezin da gehiago, zuek ezin dezute hemen jarraitu, ez, horrela demagun. Baina, bueno, azkenen beraiek bere kontura, eta gu gure kontura. Azkenen, ez? Demagun gaur egun, eta Jofek zuko ondo jakingo dezu, gaur segunda bueno, San Ferminetan gaude. Bueno, pues San Ferminetan oraintxe bertan gertatu dana ere denuntziagarria da oso. Bai, ez? Azken finen politika goitikan udaletxe baten gertatzien tejemaneje ergeloietan nahasten gara, botoekin nahasten gara, bakoitzak bere gauzak pentsatzitu, nik boto jarriko dut, nik ez, nik bai, nik ez. Bueno, azkenean udaletxe baten desastre bat egiten da, bigarrenekoz PP bat ateatzen da Iruñako udaletxe baten non izugarri kostatu zen bartzina botatzea egin zituenak Kajan Navarrarekin eta gero, berriz ateatzen da PP, eta ez da pasa 2 aste, non lehenbiziko akzio politikoa sortu duten. Nik Arranon eta San Ferminetan eta ingurumen hortan urte askotan jodet, eta jende asko. Guk bai, eta Euskal Herriko jende pila batek. Zuere bai ibili bertzinen? Ni ez. Ez, nik jo nun O plazan, herri San Ferminetan, jo genuen, astelen. Kriston egitara guazagon, egunero, ez da izenbat musikari, DJ eta bar. Bai, zuen eguna gainera, beste 3 talde zeuden, ez? Guk jo bar genuen duplarekin batera. Dupla, hori. Bai, egin bar genuen gauza bat, hola, erdi batera egin bar genuen zerbait, eta, bueno, komunikatu bat bidali ziguten, bueno, jarri zuten, ez, saretan, esanaz, bueno, poliziak bere lana egin zuela, eta lehenbizikoz, ni nagoenetik lehenbizikoz, ez da sortuko, ez da gertatuko. Ez, orduan, esan leike, justo oraintxe bertan gertatzen ari dana, ez da la gauza normal bat edo eventual bat. Ez, Iruña hil nahi dute, bagenekien, baina pausu bat eman da aurrera. Orduan, Euskal Herriko musikariok, ezberdinak estiloak, ez dakiz zer, batu egin bar dugu honen kontra, baina gogor, oso gogor. Eta politikariei esan behar baldin bazaie, esaten zaie, nola beraiei, nola gure lagun diren hoiei ere bai. Jazta, niko azken aldian esaten dut, gure arteko eztabaida bai, baina ez aztu etxaian ordan, porque beti dago lanean, ez? Hau Iruña. Bai, gaituzu, bueno, gainera, zu Iruñarra zara, ez? Hori nola bizi da, nola bizi izan da hori Iruñan eta inguruetan?
pues nola bizi, osea, ez dau asko azaldu beharrik. Rollo penagarria da, holako egoera bat bizitzea, eta nik zoritxarrez ez dut asko bizi, egon geha Zaldibarren jotzen, BBK Lifeen, gero Iruñan, baina Claro, kanpoan. astelenean nik somatu nuen jendeak ere bazula como resignazio sentsazio bat, eta hortaz aparte ere, esan beharra dago guk jo genula O-plazan, herri San Ferminetan, eta udaletxeak bakarrik utzi zietela egun bat, txosnei, egin alizateko eta gitaraua osatu alizateko. Osea, alde horretatik ere udaletxeak mugatu ditu bai txosnak, bai herrikoak antolatu behar zituen kontzertuak, osea, gero ez da movida gehiago egiten ari dira, eta hori, berak dion bezala, Iruña hiltzen saiatzen. Eta, bueno, honen aurretik aipatu dugu, kontzertu kutxunak aipatu ditugu. Gauratzen duzu horrelako kontzertu bat, desastre fatal, horroroso. Hori gure lehengo saioa bezala. Grabatu genuela, eta... Eta gero... Olako zerbait gertatu zaizu soinuekin, zuek ari zaretela beti edo efektuak sartzen, edo olako mobidak. Nik gaur, goizean ikusi dut, justo, ez dakit zer gertatu zitzaion, zuk seguro ikusi duzula. BBK Lifeen oneri. Benjarti, bai. Bai, justo ikusi dut Mundo Sonoro. Ez dut berarekin hitz egin. Ba, ez dakit zer gertatu zaion, bueno, soinu arazoak, eta kriston kontzertu auki behar duzun. Hori uste dut izan zela, euriteak egon zirelako lehenago, eta egon zelako tormenta elektrika edo horrelako zeozer. Eta orduan ekipo guztiak itzali bar izan zituzten, eta gero horregatik ikusi zituzten arazoak. BBK Lifeen. Igual horregatik. Baina olako zerbait gertatu zaizue. Nahi denetik gertatu zait, kriston desastre handia. Estenerian erortzea, erortzea gainera goratzet, Irunen, herrian, Mosku plazan lagunak eta ikastolako lagunak. Ero nintzanen, altxatu nintzanen, egia da, hain ezagunak zinara danak esan nula, ezagutzen azue. Behintzat horrelako gauzak. Baina igual, etxean nengoen, egia, bai. Bino desastreak, de todas clases, bai. Bai, bafleak fallatzea, zuk zeuk fallatzea, ahotsa... Platerrak astea, hori ere. Astea ez, baina gaur egun plater berdina erabiltzen dugu, baina tekniksak dira, betiko plater berdinak. Egun baten gogoratzet, piztu egin genunen, bera bakarrik bueltak hasi zan. Kriston abiadua hartu ezun, eta pentsatu genuen, jazta, ez dago kontzertu ikan, se ha jodido el plato. Eta beti badago DJ bat kriston esperientza daukana, gure kasuan estepi, begiratzen zuen hori, decía, mira que guai el plato, se queda vueltas, tranqui. Bueno, ez dakit zerratik hori bueltak eman zituen, bere energia gastatu zuen, berriz jarri zan bere lekuan, ni kontzertu oso urduri eman nuen, baina aguanto el concierto, 10 urte geroago plato berdina dago, erabiltzen da, funtzionatzen du, ez dakit, suertea da, nestan, baina beti gertatzen da zerbait bai. Nik nire kasuan, eskertzet Marcos nire alboan izatea, ze bada MacGyver bat bezalakoa, beti zerbait gertatzen baldin bada berak konpontzen du, igual jaleoren bate izaten dugu, baina beti badago apainoren bate egiteko moduren bat. Bai, adibidez aurreko urtean jo genuen San Ferminetan, Matalasen, eta izan zen lokura bat, ze, como panel elektrikoak ematen zituen deskargak, eta nik hartzen nun mikrofonoa, eta ematen zizkidan como deskargak. Deskarga txikiak? Bai. Gogoratzen ditut, bai. Horretako, Mikel Azulo taberna txian, oen dira, kriston urte pila, kantatzerakoan ez, baina publikoak ikutzen baldin bazizun momentu hortan, bi hoi ematen zigun deskarga. Orduan egia dago, abesten genbiltzala, jendeari uko egiten genio nola, eta jendeak begiratzen zigun. Konteko historias, ez? Baina bai ez dikutu, ikutzen zizunak ja konturatzen zain, kriston deskarga ematen. Bai, binozian pizgarriak azken finean, ez? Gure kasun behintzen. Baina zaudenean hor, ez? Tensiño pizka bat, igual. Bai, osan, ere kasuan baziren, como de... Hostia, bai, pizkat fuerteak, bai. Eta, sako sufritu genuen, ze hori, korronteak ez dakit, igual Palmeren bat zegoen edo... Trekoan egon ginen, eta ikusten da, hor ekipoa dagoela... Bai. Sufritzen, Bai, sufritzen. Zer da, taberna edo txoko... Matala.
Hola, eta L bat bezala egiten Bai, duela, bai. iluna bezala. Bai, zitun bafleak, hainbesteko potentzian, ja grabeak, rebenta autua. Baina, bueno, jarraitzen zuten, hor, esaten, ai, ama. Bueno, jarraitzen badute. Bai, guk super gustora, jo genuen, baina egia esan gaizki pasa genuen. Ze, karo, ekipoak etzun funtzionatzen, eta bazegoen jendea gure esperoan. Eta nik momentu baten esan nun mikrotik, peña, usted kantzelatu behar deula, ez da posible izango kontzertua ematea, eta jendeak igual hor gera, itxarontzun, igual 2 orduz. Alo, no nos vamos de aquí. Eta izan zen txarra, baina aldi berean ona, Oso ona eta oso polita. Bai, ze sentitu genuen jendean babesa, eta ere matalezeko jendeak asko lagundu zigun, rollo kontzertua behar bezala egiten, edo behintzat Ze hori gertatu zaizue, egiteko. kontzerturen bat bertan bera utzi behar izatea, hor momentuan, unean. Nei ez. Nei behin bakarrik, oinatik gertatu zen, egia da hasieran, buruko min batek eraman ninduen, eta azkenan ez dakit zehazki ze izan zen, ze ospitalean bukatu nuen. Wow. Baina, bai, buruko min bat non astentzera espidifenak hartzen, bat, 2, 3, 4, 5, 10, 20, eta ez da joaten, orduan nik gelditu nintzen kotxan, suposatzet gaixo edo zerbait jarri nintzala, eta kontzertu hura bakarrik, beste denak hankautxita edo behar dan bezala kontzertu denak aurrera. Eman dituzte kontzertuak gaixorik? Bai. Nik ez dut eman... Bai, asko. Bai, kontzertu. Azkenan tokatzen zaizulako, ez? Azkenan kointzitzen du gaixo egoteak eta kontzertua eukitzeak. Orduan, bai, baina... Eta gaixo ez daude momentu horretan ez zaizu pasatzen burutik kontzertua suspenditzea? Inoiz. Ez dago arrazoirik kontzertu bat suspenditzeko, nire ustetan ez dago. Ez dago, behin suspendituztan bat, guk jotzen genula alegin, kasualidad bihar jotzen dagoen bertan, eta, euriagatik suspenditu zen udaletxearen kontzertua zalako. Nosi ulertzet, ofizialtasun bat dagonen, segurtasun neurriak ez daudenen bere lekun gelditu egin bar dela. Baina gure intentzioa zen, aizu, arkupeako daude, tienes bafles. Eraman horrera guazen egitera, beti posible da. Egia da, beraiek ez zutela egin, baina anoetako lagunak alegin zeudela, beraiek bafleak ekarri zituzten, eta berdin genuen egin genuen kontzertua. Begira. Bai, beti posible da egitea, beti posible da. Zuk esan dezuna, jendeak eta zuk, hor baldin mazaude energia sortzen, saiatzen, kablea konpontzen, beti ematea kontzertu bat. Bai. Nik ere ulertzet, igual kantzelatu behar izatea kontzertu bat, ere, hainbat gauza dituela, ez? Edo rollo, igual euriangatik, ere, auzokiengatik, tal, badagoela hor lista handi bat. Baina guri momentuz ez zaigu tokatu, eta espero ez tokatzea. Eta zu orain zaude oso politaren barruan, oso polita dela Lasturren movida bat, totxo. Zelan da, zer desberdintasun dago? Igerri duzu desberdintasuna, orain multinazional baten barruan zaudeko mila artean. Ni sartu nintzen, zen ere txilmafiako lagunak ere sartu zirelako, eta haiengatik izan zen, zuek frogatu, eta ondo badijoa sartuko gea. Eta oso pozik, momentuz, egia da, multinazional baten barruan egoteak ere prozesu batzuk dituela eta ere kalte batzuk dituela, siempre hay malas cosas, baina... Baina, zuk askatasuna duzu adibidez gaztetxe batean jotzeko eta... Bai, asako, nik erabakitzen dut dana, gainera nire, gure managerra bada gure laguna dena, eta berarengatik ere sinatu genuen, eta gure arteko erlazioa bada, dana errespetatzen digute, guk gure masterren jabeak gea, gure musika gurea da, eta alde horretatik ondo. Baina, haiek egiten duten lanangatik, ere kobratze dute, tal, baina onargarria da eta ulergarria. Eta guk ondo eramaten deuz, piso handiak entzen digute, askotan, rollo, bukinangatik, gauzak antolatzen dizkigute. Gero festietan, zaudete horregatik. Esan gero plataformetara ere musika igotzerakoan ere prozesua errazten digute, lagunduak sentitzen gara. Eta arropa eta dana, klaratu zu, ez? Arropa? Edo arroparekin, zu ez zinen egon horretan?
Astoreren kolaborazioan. Ez, hori izan zen Chill Ez? Mafia. Eta zuk ez daukazu... Ez, a ber, nik baditut baino opari moduan. Opari moduan, Ez, bale, ez, bale, ez, bale. ez, ez. Uste Ni nuen naiz- zuere... Ez naiz kolaborazio horren parte, ez. Jode, arropata dana. Osa, guk bai tratu ona dugula Loreak Mendianekin. Hori, Loreak Mendian, hori. Ze- Baina ez daukazu kolezio bat zurea, hor. Ez, Holako ez, mobiaren bat. keba. Beste talde batek dauka Loreak Mendiak nekin. Nork. Nork. Inogen ikuste dut. Bai? Bai. Ez, baina nik ikusi dut bere Instagramean, nola hori kontzertutako arropa eta... Bai, pues askotan rollo gure Uste nuen musika... zala... Ez, sin más, haiek arropa ematen digute, pues, gure musika maite dutelako, eta guri ondo datorkigu, bai. Rollo bai negurako arropa ona izatea, eta holan, eta jazta. Ez dago ez kolaboraziorik, ez momentuz, osea, haiek nahi badute. Diseinatuko zenuke kamiseta guapo bat. Nik berez ez, baina baditut lagunak. Bai, ez? Bai, baditut lagunak. Oso langile onak direnak, langile finak direnak, eta fijo egingo genukela zer bastante guapo. Eta orain erropaz eta ari zaretela, zaintzen dezue estenografia, kontzertuetan. Ni beti berdina jartzeet. Beti berdin. Bai, beti berdin. Bai, ez dakitola eroso sentitu naiz eta matetzet berdina. Egia da, kamisetak beti Good People markatikan jartze ditu dala. Baina Good People da Julen Irungo lagun bat, bere garajean plantxa bat daukena eta bere kamisetak egite dituna. Behin kamiseta hau egintzian, eta horrelako, ez dakit, 20 edo 30 dauzket etxe. Bai, gehiago ere eman dizkit, baina esatiet, bueno, hobetzezunean teknika, jarriko ez beste bat, bino zu saiatu egiten, bitartean Nik nahi dut bera. Bai, berdina, beti berdina. Bai. Nik berez bai, baina gustuko dudalako. Sin más, arropa gustuko dudalako, gauza kombinatzea eta bla, baina momentuz ez dugu ezer, ez finkorik, ez horrai buruan de holan izan behar da hau, eta beste hau holan, sin más. Nahi egun moduan juten geha, janzten geha, aurrekoan abidez jangitzek gure zeo hain baukagu formatu berria eta bator gurekin jangitz bateria jolea dena, eta padak, perkusioa zuzenean egiten deu, eta adibidez jantzi zituen GTA-aren praka batzuk, bakoitzak nahi duena, bakoitzak bere erara, eroso sentitzea, eta jazta, ni igual modu batez eroso sentitzen naiz, baina ez dugu ezer ez konkretua, ez ez. Bakoitzak berea, eta jazta. Eta gertatu zaizue, tabernaren batean sartzea edo leku baten gertutik pasatzea, eta justo zuen abesti bat entzutea. Rollo, sensazio hori de, oi? Bai, bueno, gertatzen da, ohikoa izatea hori gertatzea. Eta gustatzen zaizu? Ez, azken finean... Jendeak igual behiratzen zaitu, hori? Bai, kanta. Baina, karo, hoi da, esango nuke gau guztian disfrutatzen ez dezun kanta bakarra. Noski, badakizu zer datorren, badakizu nola kantatzen duen, non dauden kalteak. Ez, azkenen egia da, ilusioa egite izula entzuteak, baina ez dezu nik bentsat ez dut disfrutatzen. Eta non da, entzun duzun lekurik arraron ez da duzuna, hemen jartzen duten nire musika? Mexikon egondu ginean, zea auzo baten Txopo izena zuen auzo bat, oso, geto deitzen zaion leku hoietako bat, ez? Eta egia da, kale oso bat larun batero musikaz eta kulturaz betetzen zala. Orduan, kontzertu bat egin behar genuen Txopo hortan, beraien 29. urte hurrena zan, kontzertuak egiten larun batero, eta, horrekin doa zen, dendak puesto guztiak begiratzen, eta horri gurixiko nuen gure CD-a pirata. Mexikon. Zuen CD pirata Mexikon? Hori izan da, gertatu zaidan gauzarik handiena. Erosi zenuen, ez? Noski. Bai. Gure CD pirata, tipak momentu baten konturatu zanen taldea ginala, gelditu zan pixkat, ez dakit gaizkiari nahi zen esan ginoen, ez? Esto es lo más grande que ha pasado. Eta tipoa pozgozik. Bai, izugarri, eta gu, flipatu da. Bai, Mexikon, wow. Bai. Baina eske badago euskaldun zaleak daude leku askotan.
askotan pentsatzen dugu, musikari askorekin hitz egin dut, ez? Euskeraz, bueno, erderak lagundu egin diezazekela, edo eta ingelesak, baina gero joaten zea lekuetara, eta zure euskera nahi dute, Japonen euskera nahi dute, Mexikon, ez dakit, originaltasun hori erderaz gauza asko aitze dituzte. Orduan, euskeraz baldin mazoaz, bueno, behintzat euskerarekin zoaz, eta Sudamerikan esango nuke lehenku guztietan badakitela zer den euskera, ez? Osea, badagola konexio politiko bat, naiz Nicaragua esan, Mexiko, Chile, Argentina, beti badago zerbait, ez? Osea, ezaguntasun bat, eta euskarak bereizten gaitu izugarri. Eta eske badau beti, bueno, betiko debatea dena, eske euskeraz gauzak egiteak, ateak isten dizkizu, baina nire ustez hori ez da hola. Ez. Hori ez da hola. Bai, eske badago jendea demostratzen duna ez Depende dela. zeate nahi dituzu. Claro, baina hori ere Zuk esan duzuna, eske, total. Zuk nahi dituzun helburuen arabera, ez, da gion. Ba, edo uste dezunaren arabera. Bai. Osea, izan leike helburu oso handiak eukitzea, zuk pentsatzea ingelesez hobedala, eta pues, bueno, zure bidea bukatzezunen euskeraz egin duen beste musikari bat, zu baino asko ze urrutirago iritsi dala. Gure kasuan nik esango nuke Euskal Herrian badaukagula Fermin Muguruza bat, jartzen ditula gauzak bere lekuan. Eta berritxarrak, abidez. Berritxarrak beraiek ere bai. Bai, baina hori, Fermin oso gertukoa, Moskukoa da, eta nik ikusi dut bere kontzertuak Saharan, euskeraz, Beiruten, euskeraz, Mexikon, euskeraz, Japonean, euskeraz, eta ni atzetikan joan naizen bakoitzan, euskal ikurriña bat bazegoen jadaan. Orduan, ostra, nire ikuspuntutikan, esanet, ez dut uste ingelesak edo eta euskerak egiten duenik internazionaltasun hori baizik eta taldearen indarrak, energiak eta zer sortzen duen. Eta badauzkagu ereduak. Eta, bueno, galdera bueltatuta. Vale. Ba, ni grazia egite dit, rollo, gure kantoak entzutea. Eta, osea, grazia modu honean. Gertatu zaizu igual kotxean montatuta irratian de repente zure kanta. Bai. Bai, bueno, Qué osea, guay soy. harritzen nau, baina modu hon batean, rollo, beira, non gaude. Baina ondo, eta disfrutatzeet, Osea, egia da, nik ere sentitu izan dudala berak lehen hau azaldu duena, tokatzen danean ja como hirugarrenez edo laugarrenez kanta bera ditzea, pues ja bakizu jendea etorriko dala, raiatzea tal, baina ondo. Ba, pues abesten dizute kanta, jo, pues, osea, a ber, ulertze, eta eskertze, osea, eta ez dut modu txar batean esaten, baizik eta. Ez igual hori gertatzea gaueko ordu txikitan, egia da, ez interpretazio hori, egiten dizuten interpretazio hori. Jendeak nahi du leku batetik bestera zuen. Baina oso guapo. Edo eta, ez, bueno, normala da, denako izeko lauetan daukagu indar eta efusibitatea oso handia, eta kantatzen dizute beraiek abeslariak balira bezala, begira nola kantatzen duan zure kanta. Ba, momentu horiek oso deserosoak dira, baina esaten zenuean adibidez kotxe batetik anaitzea, zu kalean zaude zure egunerokotasunen inor biltzaitu ezagutzen, bakarrik zaude. Horrek bai sortzi izula kriston arrotasuna, ze zu arrotasun hori zure barruan dago, beste inork ez du ikusten, eta egia da horrek emate izula, nahi emate dit egunero, energia bat, urrengo egunean baita ere idazteko, etxean esateko, musikaria naiz. Ez baita ere, hori ere sinistea prozesua da, ez, bizitzan. Eta horrelako gauza txikiek laguntzen zaituzte pilean. Oso guapo, osea, eta ez du hori, osea, berriz esatet, ez dut esan como modu txar batean, osea, justo guztiz kontrakoan. Eta gero, duela gutxi, pasa zitzaidan gauza bat, como barregarria ere bai, zeban egon ikasten horra Londigan, errekuperaketak prestatzen taola, eta de repente, zu igotzen zeanean liburutegira, badago como areto itxi bat non egiten dituzten bai konferentziak eta bilerak eta de repente igo nintzen eta bazeuden hor como estiratzen aluzatzen eta nire abesti batekin. Buah. Eta geratu nintzen hor como manpara, osea, kristalera horri begira. Mase, hostia, gertatzen ari dan hemen, como jendea como luzatzen. Eta haiek esekiten zura bestiaz dela, ez? A ver, ez ziren fijatu, zeudelako como hor enfokatuta estiramenduak egiten. Zurea estiratzeko? Usted izan zela MZ, bai, hor zuten, como, eta adin guztitako peña, como adin desberdinetako jendea. Bai, hori, sin más, aipatzagatik, baina ez naiz, ez dut gogoratzen besteren bat, hor.
Bueno, nahiko, ez? Bai, osea, Heavy. berea bai izan dela mundiala, osea, ojalá nahi hori gertatzea, baina... Claro, eske ja CD-ak ez dira pirateatzen, hori da. Ez, baina, jo, ez CD-an gati baizik eta Hombre, claro, sentsazioagatik. Edo kotzean, hori pasaiatzu ezuk esan duzu baietz. Zu joatea oinez, kalean. Bai, eta gertatu kotzen. zait. Eta ere gertatu guapo. zait, como nik otxen barruan jutea, rollo musika entzun gabe, sin más, como ventanillak jeitxita eta bla, eta kaletik norbait, Ah, que guai! bai, gertatu zaizkit. Bai. Zean. Eta gustatzen zaizue lagunak, familiak, eta zuen kontzertutara joatea ikustera? Sako, nahi bai. Niri ez. Ez, Ez familia esaten dugunen, ez dakit zergatik. Familia gertu dagoenen oso urduri jartzen naiz, ez kontzertuatik, beraiengatik. Naiz kontzertua ez egun horrelakoa da nire izaera orduan kontzertu baten, egun hortan eskatzen diot nire buruari daukadan kontzentrazio guztia, pues, ondoan dauden gauza guztientzako, ez? Eta adibidez, neskalaguna, alaba, ama, baldin baude, ez atentzio asko eramate jate, eta ez zait gustatzen hasiera baten. Lagun dira ez azken finen, bueno, lagunak bikain. Baina familiarekin beti izan duet olako kontrapuntu bat, ez? Naizen guztiz eroso sentitzen, baina, bueno, bai, noizpenga joan die, gogoratzetatxa eta ama ja, bere edadearekin, Azia tabernara, Irungo herriko taberna esartu ziela, karo, etzan kontzertu handi bat non gurasoak badakit antzeudela, eta baina enituen ikusten ez. Taberna txiki bat, lleno de guerreros, atxa eta ama hornera, atxa kasero atzan, ikusi nioen pasatu nun lotxa, de repente ustedes enula ondo kantatu, momentu hortatikan, bertatikan, ez, ja kikildu egin nintzela. Eta ez zuten gero? Kristona izan zala, bikaina, jendea nola hitzen zaituen, ez da izan, eta bakize. Baina ez, ni parrutikan guztiz, igual ikuslerik zorrotzena hori izango zala, ez? Ne igual hasiera batean gauza bera gertatzen zitzaidan, baina uste ja, como barrera bat hautsi dugula gure artean, eta asako disfrutatzet nire gurasoak ikustean hor. Eta nire ama hor sentitzea, eta ere jode kantaren bat, como berari dedikatzea, eta hori da birala, ez? Pizka bat zelan dedikatzen diosun. Bai, beti dedikatzen dizkiot gauzak, bai amari, bai aitari, bereziki amari. Amak nire bizitzan izan duen como garrantzia, pues, izugarria da. Eta ez dakit nit disfrutatzet, como arro sentitzen naiz, eta ez dakit, eske polita da niretzat, como zerbait barruan sentitzet horrai nire gurasoak begietara begiratzean eta ikustean hor daudela zurekin disfrutatzen, eta eske nire gurasoek flipatze dute ere bai, rollo de, pero, ¿qué está pasando aquí? Rollo, ¿qué está pasando aquí? O sea, lortu es duzuna... mi hijo. Es mi hijo, sin casa ni hace el arroz, ni limpia nada, tío, mira que lío, ¿eh? Es como lortu dezuna izan da, como, eske... Eta, adibidez, dituzu letrak eta horrela, gurasoen aurrean ez dizu maten, ui, ze zure sentimentu eta zere ari zara, eta... Ke ba. Ez? Ke ba. Gero badakit pizka bat. Ze, claro, askotan, kanpotik nola ez dakizun ze egoeratan, baina igual gurasoek jakin dezakete. Pues abesti hau igual dago honekin erlazionatuta edo honi egin dio edo. Bai edo ez, eske, claro, badakite hainbeste gauza, eta aldi berean ez dakite zer. Nun, yo que sé, igual saben más cosas de las que yo me pienso que saben, incluso. Ja. Osea, hori beti gertatzen da, baina... Gero libritoa, bestien libritoa. Ez nau kezkatzen, osea, ezagutzen naute eta badakite jofe dela igotz bezala, ez bezala, eski igotz dela. Orduan ez dut inongo, ez komplejurik, ez mobidarik, ze pertsona bera naiz haiekin eta holtza gainean. Osea, que alde horretatik bastante lasai eta seguru sentitzen naiz. Ba, hau esan da, baditugu, gogoratzen duzue aurreko saioan, etorri ziren beste pertsona, hori da, eta bi galdera ditugu. Vale. Ez dira bideokoak, ez dira bideoak. Vale. Baina orain beste... Ez dut gogoratzen, baina bai, gogoratzen. Ez dut prestatu nireak, tío. Claro, gainera zuk bazenek iten. Bueno, lasai badago denboran. Egingo dugu. Baina, bueno, aurreko kasuan izan ziren, Miren Amuriza eta nintzen beitan galderak, erantzundakoak, baina oraingoan dira... Naia Sillero eta zuen parantzak aktoreenak. Hauek dira... Agertzen dira irabazi arte telesaia.
Ah, bale, Telegrafo. gure kanta bat badago, uste. Ah, bai? Bai, Ba, soundtrack. Zua da... Bueno, Ba, ez biak dut dira, ikusi, Zua da eh? arene eta... Egia esan ez dut ikusi, Ez barkatu. duzu ikusi. baina. Ez, ez. Bueno, tranquilo. guk ez da, baina, bueno. Bueno, Ah, nik pixkat bai, Nik pixkat bai ze alabak Alaba. Vale. tokatzen zait. Ba, bi Azua da protagonistak. morena, eta bestea da rubia. Bai. Eta haiek etzekiten Zu ez zinetela ez? Ez, Vale, ez. vale. Orduan, zuaren galdera izan zen, bizitokiz orain aldatu beharko bazenute, nora joango zinakete. Osea, bizitokia eta bizimodua eta dana. Hola, raust aldaketa. Ba, ni Mexikora. Ez dakit zergatik, baina atentzioa piztu dit betidanik Mexiko, bai janarian aldetik, bai ez dakit, badan ere meka bezala. Eta ez dut ezagutzen, baina Mexikora joango nintzateke, denboraldi batez. Ni hortan, esken nintzatek etxetik mugituko. Oso etxekoan naiz, horeretan bizi naiz gaur egun, egia da irundarra izan da horreretan laino 10 kilometro bestik ez dira. Mugitu egin nintzen, baina horretan oso gustora bizi naiz, egia da karreteratik autobistara segituan heltzen naizela, Hondarribiko aireportua hortxe bertan dago, Bilbo Loiu hemen bertan daukezu. Azken filan, ikustet munduaren erdian bizi garela. Nik bintzat nire buruari hori zaiten diot. Mundua justo eskura dauket dozein leku, ez? Ni jaio nintzen Bai. horretan, tio. Horretan, begira. Bai. Bai, jaio nintzen, bai. Zer Plaza bai. Gambon bizi ginen. Plaza Gambo. Gambo plazan, bai. Gambo. Gamon. Gambo uste da. Gambo, ez da gitzin Ideik izan. ez, Erik. Bai. Mitiko dut gogoratzen. esan dizutela, no? Bai, esan didate gurasoek, en plan de, bai, osea, ze... Plaza horretan bizi ginen, tal. Bai, hor jaio eta 3 urte nitunean jun ginen. Aha. Edo ama eta aita bietako meren bat horretarra zan? Ez, baina hor osea, ama bizi izan zen asako urtez, hor, bai. Ze hona, tio. Eta orduan ez duzu aldatuko bizitokia. Nik ez. Vale. Eta nahi hasi geroren galdera da, bueno, kontuan eukita zuen disiplina dela artearen munduan dela musikariak zaretela, ze beste arte disiplina egiko zenukete musika ez bazen. Ez dakit azaldu nahi zen. Bai. Vale. Bai. Oso traketxa naiz, en plan musika ez den beste edo zer gauzan, osea, ez dut ikusten ere burua beste gauzan baten. Bueno, ikusiko nituzke beste gauza batzutan, baina nire kasuan igual artea eliratekenak. Ez dakit, adibidez, pues, futbolean aurrak entrenatzea ikaragarri gustatzen zait, futbola gustatzen zaitelako, edota baitare egia da, pues, Marruekosera joaten naizenen, hango aurrekin biltzen zarenen haiekin entrenatzea edota egotea berezia dela, ez talako bakarrikan futbola. Futbolaren ereduz, eske beste hainbat gauza sortze dituzu. Eta gustatzen zait jendearekin lan egitea. Ez? Eta kasu honetan musika arte bezala erabiltzen dugu, baina nire helburua da jendearekin edo jendeari, ez? Beraiekin jolastea, aldatzea, ikastea, egitea. Orduan ez dakit beste artelanen bat, margotzen oso txarra naiz, idazten liburu bat idatzi beharko banu inork elu irakurriko, oseak ez dakit artera eramango nuken nire bizitza. Eta lehen zeuen galderak. Zeuen txanda galdera. Aha. Tintin. Eta ez teguiak inbehar norentzako dira, no eski? Claro, Zeguk sorpresa. ere ez dakik oraindik. Galderak pentsatzen dira. Bai, min maliziarekin pentsatu nahi. Bai, ez? Eske nik gauza bera pentsatu behar. Ez que hauek oso laitak izan dira, Misaleik, Bai, ze horretik... Ba, goratzen da aurrekoan zerbait komplexua esan nula, Bai, super. etxe, tia. Osta, bai. Ez ditugu Eta galdera- erantzun zuten, Bai, ez? Eta erantzun zuten. bai, baina erantzun zuten pixka bat. Animo. Vale, zerbait aukeratu behar duzu bai ala bai, vale? Badituzu bi aukera. Edo zure aitarekin larrua jotzea, Vale, hau, galdera hau egin zenuen. Ez zen hau izan. edo zure aitarekin larrua jotzea, edo bestela, eman behar diozu paliza bat zure amari. ¡Oh! ¡Buah, chaval! ¡Se chungoa! Bai, zaila. Marronako. Buf. Claro, ahora ya la he liado, ya... Egin galdera sakoneta bat, nahi Pues, baduzu. hiltzen badezu hau. A ver, hay que contextualizar. Zure amari, gero etzaio, o sea, izango da como superficial.
gero errekuperatuko da, eta jazta. Baina paliza bat eman diozu, Bueno, lasaiago gelituko gara. Ostia. Eta zure aita errekuperatuko da, ere. Bai. Bai. Igual zu, zara gero, zara rekuperatzen. Ostras, me estáis galdetu ya, me quedo a cuadros, total. Baita ere galdetu dut noriko zenuke, gazkin batean, jogo bazina, eta horako movida... No, es que Locuratea. yo he avisado que era muy pasada. Era muy pasada. Ba, hain esatzen gogoratzen, baina ez dut gogoratzen ondo ze izan zan. Eta, bueno, igual kezkatzen nauen zerbait. Venga. Vale, venga, Azken va. aldian Venga, asko venga. kezkatzen nauen zerbait. Bueno, nola... Ez dakit... Lagundu egin beharko baldin bazenu jendea, gaur egun, 2023an gauden egoera hontan, non, bueno, nire kasuan nola ikustet, politikoki gauzak asko zailtzen ari diran, eta ikuste aldezu parekotasunik gaur egun, 2023 azkeneko 5 eta hurrengo 5 urteak hartuta, 1999 atzerako 5 eta aurrerako beste hurrengo 5 urteetan antzekotasunik ikusten duen nonork. Vale, bueno. Erantzungo dute, haiek. Haiek Posible erantzungo sale. dute. Ba, eske ni liburu bat irakurtzen nago, lehenbiziko lehendakariarena, eta Kriston Tostoia. Bai. Baina irakurtzen duan dana, badirudi gaur bertan gertatzen ari. Osa, gauza lehenbiziko berdina. karikotzea, dinozu? Ez. Jose Agirre? Manuel Lezertua. Lezertua. Osea, 1900 en la República. Vale. oh, Eta badago... eta hori ari zara irakurtzen. Kriston Tostoia. Ze sakoneta, Sakona ez, es un toston. Porque gainera ez dago idatzia badakizu liburu bat bezala hasi eta buka. Ja. Baizik eta datuak eta zer egin zuen, nora joan zan. Eta badago zer zerbait esan zion bere kronologikoki, emazteari. como rollo... Bai, hori bai, kronologik Osa, dago segidaren bat fetxarekin, bai. duena, vale. Bai, eske liburuan ikuste dana, tipori biltzen zala, pues, Madrilera joaten zan, eozin herritara, eta udaletxeko, alkatekin hitz egiten zuela, herri bateko alkaterekin, noski, 2020an, pues, zaldiakin joango zan, Claro, etxera claro. buelta, emaztearekin elkarrizketa, Bartzelonara joaten zala, hizketaldi asko, Euskal Eustatutu bat sortu nahian, beraren eztabaidak errepublikarekin ziran, eta etzan ondo ulertzen. PSOE, Bai. gaur egungo, ez egoera oso antzekoa, demagun. Baina atzetikan nor etorri zan, 36erako badakigun nor etorri zan. Claro. Eta gaur egun etorri ziren haiek, ez aldaude oantxe bertan hortxe justo atzeatzean. Bai, Zenet, literal. oso antzekotasun asko ikuste ditut. Asko, gehiegi. Esango nuke ni barruan beldurra daukadala. Nik beldurra dauket. Ba, galdera eta hausnarketa, bueno, hausnarketa Hausnarketa borratu. Borratu, sin más, no me podía callar. Ez, baina hausnarketa moduko galdera bota gero, eskerrak Ba, bagoaz. bakarrik ez dugu gelditzen. Biziko bai. gara askatasunean, espero dugu. Espero dugu baietz. Edo borrokan. Edo, bueno, bueno, hemen jarretuko dugu. Hau bai. Hori, eskerrik asko, eta agur. Hau bai.